Herria zeon hila, lotan zeon herria. Alde batetik Donostik hartua zegan, beste batetik frankismoa zeon. Astuta zeon, ez? Etzan ezer antolatzen. Festak antolatzen zian, baina gauz gutxi gehiago. Astigarraga 3.000 biztanlerekin Donostiako auzoa zen, baina herriarekiko sentimenduak, kulturarako grinak eta elkarlanak herria esnatu zuten. Gazte talde batek gerora Astigar Kultur Elkartea izango zenaren lehen urratsak eman zituen, eta aurten 50 urte bete dira modu nekaezin eta iraunkorrean lanean hasi zirenetik. Errepresio garaia zen, herrian ere gure euskal nortasuna lortzeko behin eta berriro oso tensionatu bazen gizarteak, berez erresistentzia garaian geunden, erresistentzian esparru askotan, esparru kulturan, esparran ekonomian, esparrun identitatean, esparrun soberanatasunean, eta baita ere nolabaiteko klandestinitatean ibili behar izan ginen. Osea, nahastuta 3 elementu horiek, klandestinitatea berak ere edozein ekintza egiterakoan ez ginulako babesarik. Gobernu zibilia garai hartan zen nolabaiteko represiorik materializatzen zuna, edozein kantaldia egiteko ere erakutsi behar genien ze kanta eta ze edukiak, eta askortan bertan berak eta ilegalizatu egiten zituzten gure ekintzak. Orduan, kontestu horretan, importantea zen herriaren aldarrikapenak egiteak. Eta herriakekin bat egin genuen. Orduan, Astigar sortzearekin batera indar metaketa bat izan zen, eta horrekin ere euskal kulturan bultzatzeko idea horrekin herritar asko eta asko hurbildu ziren iniziatiba eta gure ekimenetara. Herriak etzagen ezeretak, hasi ginen ean gu, Franko hil beharria, eta pixka eta hasi ginen muitzen da zea, eta ez nahtu intzan herria. Zultatu gineaken, igual 50 laun danak 14 urte bitarteko dituken, ez da? Eta kriston ilusio sortuken, eta horra zineaken pixka, erko festak antolatzen, Praktikamente guztia egiteko zeuen, eta horra zinean gauzak egiten. Ez genuen astirik ezertarako, dana egiteko. Dantza mailan, kultur mailan, orokorrian euskara mailan, gaztetxoekin ibiltzen, mendi irterak antolatzen, en fin. Hori guztia antolatzen. Gelditu gabe, etengabe, egunero, urtia jun, urtia etorri. Eta holaxe izan zen gure lehenengo hasiera. Neukan guztizen amez bat, beti egoten nintzen, haren bizitan zai. Segitun hartu ginen, hor aldaketa zehola, ez? Gure jarduera egunerokotasunean erderaz egiten genuen, etxian bakarrik egiten genuen, nire kasuan mintzat euskaraz, ez? Orduan alde batetik euskarana izan doa gehien mutu diguna, ez? Hortzeon Joseba, Lauru, Beti guratzetik euskaraz aitzeko eta hor jabetu ginean euskararen garrantzia. Joseba Lauru ibiltzen zen, kuadrillita guratzetik, eta Joseba ikusten genduenean, gaztelera zaitzen ginen, eta Joseba etorri, eta aldatu egiten genuen. Eta urteen poderioz kontzubatu ginen ez genuela Josebaren beharrik, ez, gure hizkuntza propio jasotzeko. Ni Granadan jaio nintzen, eta nire familiakin etorri ginen 7 anai arrebak, estatuko etorkina bezala hemen ginen, hasi ginen kontatuen harremanetan, nire gaztetasunean, normaltasunan, hasi nintzen euskara ikasten, eta euskara ikasterakoan ere bai, jendiaren harremanak ere zabaltzen ziren. Eta hori erresten zuen herria. Herria, Astigarraga oso harrera honekua, irikia izan da beti. Mila 1975ko herriko festak bukatu eta segituan hasi ziren elkarte egitura osatzen. Hala, premiazko talde naiz batzordeak sortu zituzten. Besteak beste, txistulari taldea, pilota taldea, aisialdi taldea, dantza taldea eta abar luze bat.
1975an hasi ginen ikasten, eta kurtso hori bukatzerako esan genuen emanaldi bat egingo dugu Sokadantza plazan, Herrian, Santillotan, eta izan zen hurrengo urtean. 1976an izan zen lehenengoa talde bezala dantzatu genuna. Gu 30 inguru izango ginen gazteak hor genbiltzanak, baina atzetik geneukan ere ez dakit, ikuste zutenak bide hortatik ondo gindoa zela eta bere aurrentzako ere eredu bat ginela eta hor babesa eduki genuen. Garai hartan, dantza klaseak hasi zirenean, ni gaztetxoen taldean nengoen, eta orduntxen azkanik 13-14 urte. Eta nire irrika handiena zen, handien taldera pasatzea. Zen banekien handien taldekoek horren ondoren, dantzan ondoren, bilerak egiten zituztela, eta herrian ja somatzen genuen, bazegoela zerbait. Bor hasi zen zerbait egozten. Eta gero halako batean norbait, ez nezu gogoratzen hor, etorri zen neregana eta lagun batzuen gana gobidatuz bilera batetara. Eta bilera hori Migueltxo tabernan izan zen, eta hor pixka bat kontatu ziguten ze asmo zeuden, herriarekiko, lokal bat erosita zegoela, erosi nahian, eta pixka bat horren kontestuan jarri ziguten, eta horre hasi ginen pixka bat Astigarreko kideekin bileretan, eta horrela. Da nik bira, anekdota bezala, nire amak esaten zin, nola, Astigarren lokala etxe azpintzegon, koltsoia bera jeistea besteik ez nula behar, zeia, egun guztia hortxe pasatzen nula, ez da? Asambleak oso maizetek ginen, igual, enagotzen hori ondo, baina igual hilerutek ginen, asamblea danak. Eta direktiban, antolatzeko taldiak, musikanak, euskeranak, eta, gure bilerak egin izkin, da. Ni uste lotura izan duzala, errexeak gogo handia zelako eta horrengatik uste ditala. Egunero biltzen ginen praktikamente, Astigarren sekzioak elkartzen ginen, baina gero bazoden zenbait ekintzak batera egiten genitunak. Adibidez, herriko festak, ez? Herriko festak urte askotan Astigarrek eraman ditu aurrera. Jak Sagardotxean gaude ere, lehenengo proiektua ere Astigarretik bultzatu zen, eta hortikan, Sagardotxeare lortu da, ez? Orduan, Astigarre hasitako lana, nik uste emaitzak oan ere ikusi daitezkela asko eta asko. Baita ere hasi ginen alfabetatzen. Atea genuen D eredua zan orduan titulua, eta hori atera genuen, gero ekan izan ginen zea batzuk egiten, ikastaro batzuk egiten, da hasi ginen ja gau eskolan klaseak ematen. Hemen egiten genituen igandero pelikulak emanaldia, eta hemen betetzen genituen lokal honetan ia 200 haur betetzen genituen hemen. Eta Rekreatibos taldean arduratzen ginen, izango genuke gaur egun Xabusarrek egiten duen hori, hola egiten genituen pelikulak larun batero, mendi irteerak, larun batetan udaletxean eskulanak, eta pixka talde hortatik juntzan. Bazeuden batzuk, instrumentu batzuk jotzen zituztenak, eta bazeon nahi bat, Astigarragan, momentu hortan, herri festatan eta herri giro asko sortzen zuen txaranga batek, ezta? Egin galdu txaranga bat, eta egin genuen. Eta, Juantxo Arzalluz, bere anaia, Juantxo Irigoyen, Beethovenek, Miel Josek eta Pello Urreak trompeta, Garbina San Miguelek klarinetia, Beltza klarinetia. Venga, zuri tokatu zaizu, klarinetea. Eta nik ez naukan musika ikasketaik, orduan ez nekinik ze zaila zen klarinetea. Egingo dugu. Eta, orduan errania hemen oen dietzeuden ez musika eskola, ez zeon ezer, zerotik ikasten, baina ikasten genuen bezala, edo ikasi genuen bezala pixkat, hasi ginen taldean jotzen. Lehenengo festatan txaranga zeona, orain txaranga goizean, txaranga eguardin, txaranga gauean, txaranga. Guk Espainiak eta ez genitula, ni behitzen, oendik oso prepatuta, bukatu nituen festa guzik, erdi odolez, ez da? Astigar elkarteak urte guzti hauetan zehar 3 aldi nagusi bereizten ditu. Lehenengoa euskal kulturaren aldeko herri dinamika handia martxan jarri zuten aldia. Bigarrena Astigarragak udalerri izaera berreskuratu zuenean eman zen dibertsifikazioa, eta azkenik azken urteotan emandako urratsak. Herri egintzan Astigarraga, udalerri, eta ordutik aurrea, nik ez dut uste batean aldaketa etorri izanik, baina noski, udalerri egiteak, zitu bere launak herrigintza, eta zeon udalak egiten zuen lana, baina noski guretzat adibidez, niretzat bintzat aldaketa handina izan zen,
zuk festa guzik antolatu behartzen ditula, dirua eskatutik azken ekitaldia prestatzea, eta, batean, bazion erakunde bat, bazion aurrekontu bat, eta, orduan ja lan hori udalak hartzen du, eta guk Astigar bezala ekitaldi konkretuko dituzu, ez da? Bigarren etapan, 87-tik aurrea ja, sortu ziren beste elkarteak, eta orduan guk askotan eramaten genituen jarduerak, adibidez, umeen inguruko jolasak eta jarduerak horiek, aizialdikoak, Xaguxarrek hartu du, musika eskola hartu du bere paperak. Momentu baten Astigarrek itentzun guzti hori, pixka diversifikatzen hasten da, eta zehagutzen, ez? Ja talde ezberdinak hartzen dute lana. Dantza taldea da Astigar elkarteak sortu eta egun irauten duen taldeetako bat. 50 urte dantza munduan. Euskal Herriko kultura tradizionalarekin bat egin eta herrian dantzatzen ziren euskal dantzak berreskuratzeko helburuarekin sortu zen taldea. Lehenengo emanaldia 1976ko uztailaren 25ean izan zen. Lehen emanaldi hartan 20 bikotek aurreskua dantzatu zuten. Astigarri saleik dantzan aldetikan gaur egun bi zeatan bezala banatuta dola, ez? Alde batikan dantza eskola, eta hor umei dantza erakusten diogu, eta gero ja dantza talde bezala, gazte batzu, 14 bat, 15 bat izango gara gutxi gora bera, eta gehonek saiatu, eta gero emanaldik eta egiteitugu aukera dakaunean. Taldearen egitura aldatu, egitura bezala funtzionatzeko modua, ez, nik uste jarraitzen dugula pixkat hori, ez, lehen esaten izuna, nahiko modu kolaboratiboan eta transversalean lanean, aldatu dira gehiago dira baliabideak, ez. Ze, kalean dantzatzetik ja aretoetara pasa ginean, eta horrek beti albeditzen dizu, beste gauza batzuk egitea, ez, azkenean, patilloan dantzatzen genunean, eguraldi txarretan, eurila egiten zunean, gauza handirik ezin genuen egin, umeak txamarrakin eta euritan bustitzen ezin genitu neuki. Egia esan, lehen garai batean, Santillo eguneko emanaldia izatezan, urteko emanaldi bakarrenetakoa eta garrantzitsuna. Gero inauteritan, osanroketan oso zitezan. Baina gaur egun, eta batez ere azkeneko urte hautan, gauza berri pila sartu dira, herrian irradaka estrenatzea lortu genuen. Gaur egun, justa aurten, inauteri berri bat sortu dugu, herrian bertakoa, eta hori ere prozesu politia izan da, ze azkenen dantza berri batzuk sortu dira eta bertan egon gaigu prozesu hortan. Orduan, biziri dago taldea bai. Dantza taldearen etorkizuna, ni naturalki positiboa naiz, hasi uste dut etorkizuna ona dala, ez? Herria hazten ari da, eta egia da, igual, eduki ditugula urte batzuk, beste eskaintza batzuk martxan jarri zianean, bai musika eskola edo bai mundarro eta beste kirole eskaintza batzuk jetxialdi bat eduki genula, eta jende kopuru aldetik, baina gaur egun urtero jende asko apuntatzen da, eta lehenotik handagona ere mantentzen da. Nik uste eta aurten ere 110 aurri izango ditugula gurekin dantzan. Dauden gazteak goguakin dabiltza, hasi behaiek tiratu beharko dute karru hontatik, eta bai, itxaro pentsu ikusten dut etorkizuna, bai. Irradaka bezalako beste olako emanaldi edo ekintzekin, azkenen emakumeen komunitate indartsu bat edo politua sortzen da. Urtetik urtea gainak geota jende gehiago animatzea, eta hor 14 juntatu dira, eta azkenen igual bestela harremanik ukiko ez genuken generazio desberdineko herriko emakumek bilgune bat edo gune politua sortu dugu, ez, hortako. Nik 16 urte inguru nezkala, irakaslea sinitzanen, gutxi gora bera orduan hasi ginean gaztegokin elkartzen, eta hor ja sortu genuen gaur egundakaon taldia, ja gala adin desberdinetakoak. Ilusioa handiz, nik uste taldeko guztik, nahiko ilusioak intar ditugun ekintzak izan diala, eta urtetan jarraitzeko asmoakin, atzetik handa indarra balin badago, urte esentez jarraitzeko hola. Astigar elkarteak 70 eta 80ko hamarkadan sortutako hainbat jarduera eta proiektu soziokulturaletatik abiatuta, Astigarraga aldizkaria ere sortu zuen, aurtengoan 54 urte bete dituena.
Gai eta alor ugari jorratzen ditu aldizkariak, herritarrei tokian tokiko komunikazio tresna eskaintzeko asmoz. Urtekaria da gure aldizkaria. 82 urtea, garren urtea ezkeoztik urteroko lana izan du da. 7-8 lagunez osatzen dugu taldia eta horri biltzen gara, geratzen gara ze gaiak izango ditugun lantzeko eta azkeneko urte hauetan gai nagusi bat hartzen dugu. Garrantzi horri ematen diogu, aurten esate bateko astigarren 50 urte horrenari emango dio garrantzirik handiena, eta gero herriko beste gertakizunak, artikuluak, jendearen nundinorakoak, hortikan aurreare kolaboratzailea dazkagu. Horiei gabe ezin izango genuke aurrean jarraitu, eta batez ere Antxon Arkak egiten lanarekin. Antxon ez palego, ezkero joan ginen pikuta danok, porque hartzen ditu izugarrizko lanak, emaketazioak. Bera da gure gidaria, egile esatea, eta bera jartzea gaitu guztiok martxan. Proposatu ziaten aldizkarian kolaboratzeko eta, nik zea bat, nahi esan zein nahiko zenduketen edo ze talde zehatzea, elkarrizketatzea, eta horren elkarrizketa eta horri dagokion reportaitxoa edo egingo dut. Eta egia da, zeregin horrekin ere, ja badakizu fetxa etortzen danen, badago hortxe zea bat, ez da? Eta gero, gero ikusten duzu emaitza, oso gaiza gainean ikusten gaur egun oso hauek, porque gu kolaboratzen dugu, baina oso gauza duina eta zea ikien da, ez da? Orduan esan duzu, herrian urtean behin, eta askotan herriko kontuk, herriko historia eta herriko jendea agertzen da. Orduan, nik usten dut zea bat, oain adibidez kronika dago, eta kronikak Astigarragako kontuk ere ekartzen ditu, baina eske urte askotan Astigarragak ez du ezeruki paperean, ez baldin bada herriko periodiko bateko kronika oso gauza murritza zana. Eta orduan, hor ere iruditzen zat Astigarrekin dula bere lana, eta esatizut, batzuk kolaboratzaileiko urtean behin, beste batzuk lan askoz gehiago, eta nik uste gaur egun oso duina egiten dela. Hasiera batean gure aldizkaria oso xumea zen, 22 orrialde zituen, eta urteen poderioz lortu dugu gaur egun 84 bat orrialde lortzea. Horrek esan nahi du, lan esker bat dagoela horratzean eta hazin garela pila bat, eta horrek hori izan da herritarren istinboangatik, ez da? Horrek bultzatu gaitu gauzak hobetzera eta gauzak hobeto egitera eta zabalago izatera. Herriari eman dio gauza asko, nik uste egite bide bat, ez? Gure herrian gauza asko zeudela egiteko, eta izan garela pixka bat nolabait oinarri gero ondoren etorri diren talde guztien erreferentea, ez? Udaletxe honetan egon diren alkate guztiak Astigarreko kideak izan direla, eta hori, horrek zer esana izan dezake hortan, ez? Herriai nolabait zerbitzu publiko bat ere eskaintzen diola, ez? Eta batez ere, herri kanpotikan hainbeste jende etorri danean bizitzea, nik uste azkenen Astigarra badala nolabait ez dakit oasis bat edo euskarantzako, azkenen bertako harreman guztik euskara ez dialako. Eta hori nolabait saiatzea indartzen. Nik uste dut talde antolatua eta gauzak egiten, nik uste momentu baten Astigarragantzat, zala... Igual Astigarra gabe ez dakit ulertu diteen gaur egun. Horrelako elkarte bat edukitzeak laguntzen du herria, euskara, euskal kultura, gure kultura sustatzea, mantentzia, eta iruditzen guztion egin beharra dela, hori guztia zaintzea, eta Astigarra bezalako elkarte batetik ezin hobeto ez. Herrigintza aldetik asko eman dio, porque udalak, garai hartan hasitako udalak egiten zituen gauzak dirua jartzen zuen, baina herri mailan herrigintza da ematen duna bizitza herri bati eta nortasuna ematen diona. Nik garrantzia handia ematen diot Astigarra elkarteak induen lanari, baina batez ere bertan parte hartu duen jende pila bati. Astigarra bezalako herri batek hainbeste jende ukitzia
bai dantzan, bai txistuan, bai aldizkariako, bai berreskuratzeko ez dakiz ze festak. Eta halako gogoz eukitzia, eta halako jendea eukitzia beti bolondrez modun lanean, gauzak aurrea eta aktibitateak aurrea atatzeko nentzako da miresgarria. Hori da nentzako berezitasun nabarmenena Astigar elkartearena. Hasiera batian gauzak izateitu, sortu ezer bat eta bero nazteai. Baina gero mantendu miek. Generazio, urtia jun, eta metzatzako handikan hasitako jendia horra idek. Hoizakate zerua baldin maira zilazakate. Eta hortan behintzat, kristona, ni gaina kriston posa emateziak. Astigar elkartea niretzak izan da nolabaiteko odola. Antxon zen izango gaur egun dana Astigarri izan gabe. Astigarri sor diot pixka bat nire gaur egun eduki dezakedan identidade euskalduna, ez? Identidadea kultura aldetikan nola joan nintzen poliki jazten, hizkuntza, nire etxeko hizkuntza, naiz eta aita euskalduna izan, nire etxeko hizkuntza gaztelera zan, eskolan ere gaztelera zaiten genuen, ez? Eman dit nortasuna, identidade politikoa, eman dizkit lagunak, herria maitetzen ikasi dut, eta gero ere bikotea. Gaur egun ere emaztea Astigarren ezagutu nuen, esate baterako, eta ez dut, nire bizi modua Astigar gabe zetzen, ikusten. Niretzat izan da, ez dakit herri honen parte, baina bere kulturaren parte, bere mugimenduaren parte izatea, ez dakit bertan ere nire lagun kuadrilea egin dut, niretzako hila dana, esatia dago, ez dakit hizkuntza eta kultura eta bultzatu, baino lagun artean, elkarlanian eta lagun talde bat. Astigarra bizitzea etorrita, herrian nire ekarpena egin behar numela, ez? Nire mundutik, ekarpena egin ez herriari, ez? Eta hortik, holako elkarte bat izateak, ez? Herrian, horrek asko lagundu eskertu edo erraztu zidan, ez? Nola esateko bertan parte hartzea. Astigar elkarteak 50 urte betetzen ditu aurten, eta bidean aurrera darrai. Herri mugimenduari lotuta, herrikoia eta komunitarioa izan da, etorkizunaren eramaile eta lekuko izaten jarraituko du. Herri mugimendua ez, Astigar sartzen den, herri mugimendu hortan edo ordan eragile askokin. Egon dia nik uste urtiak hobeto egon dia osasuntxoa egon dana, bai egon da nik uste bai okerrago edo putzuago egon dan garaiak, baina orain, nahi dia, pixkanak nik uste berriz ari dela, bakoitzak bere iniziatiba bere arlotik behintzat ari da izaten eta ari dela, indarra hartzen ari dela berriz ez, eta herria bai handitzen di joan hainan, horrek ere pixkate laguntzen dula indar hartzen edo ez dakit esan. Kultura jendena hartzen duzu eta oso ondo, gaina oso ondo dago, daude ekintza pila bat. Esango denuke udaletxeak kontratatuta, antzerkiak, pelikulak, emanaldiak, hori dena oso ondo dago, eta gaina udaletxeak ere lan hori egin behar du. Baina niretzako oso garrantzitsua da ere, herri batek dinamika propioak izatea. Herritarrak erabakitzea itxoin beharrak inork gauzak antolatu gabe, jende talde multzoak elkartu eta bakoitzak bere arlotan edo nahi duen aktibitate horietan kapaz izatea autosufizientzi batekin antolatu gauzak aurrera ateratzea. Eta herri hau hontan, niretzako dela, ez dakit ingurukoa nola dabiltza, baina herri hau hontan da oso aberatsa. Esan nahi da, kapaz izan behar degula autosufizientzia hori irakasten ere, ez inorren menpe egoteko eta ekintza kulturalak beti herritik eta herriarentzat sortzen.